Gaurkoan, Maialen Iriarte Pinena etorri zaigu Lasarte Horiara, eta Lasarte Horiako eta Gipuzkoako hurbileko erronken inguruan aritu geha hizketan. Eta ni oso gustura etorri naiz Lasarte Horiara, hain zuzen ere gertukoa zaidan herri bat etelako, Donostiatik gertu dago, eta gainera Amonak, Andoainen bizi izan Amonak lagun mina zuelako Lasarten, eta autobusean etortzen ginen biak ona, eta buelta asko emandakoa naiz Lasarten, gero Euskal Herria Bildura etorrita ere, behin baina gehiagotan tokatu izan zait. Eta bai, ze erronka dauzkagun bai Lasarte Horian, bai Gipuzkoako herri bakoitzean eta baita Gipuzkoan ere, ezta? Eta danok bat gatoz, jauzi bat eman beharra daukagu, eta Euskal Herria Bilduk gobernatu egin nahi ditu Gipuzkoako herriak, oraindik gobernatzen ez dituenak, erakutsi dugulako guztietan badakigula beste era batera gobernatzen, eta badakigula gauzak beste era batera egiten. Eta tokatu izan zaizkigu momentu gogorrak, pandemia bezalakoak, baina bestela ere gauza oso garrantzitsuak egin ditugulako. Eta orain tokatzen da, gobernuan ez gauden herri horietan urratsa ematea. Eta beste horren beste Gipuzkoan jauzi bat eman behar dugu, hainbat eta hainbat erronken aurrean, ezta? Erronka energetikoa, zaintzaren erronka, mobilidadearena, gure industria zaindu beharra daukagu, gure jendea zaindu beharra daukagu, eta horretarako jauzi bat eman beharra dago, eta gainera beste era batera gobernatu beharra dago. Jendearekin batera, eragileekin batera, eta jendeak sentitu behar du gertu gaudelako. Euskal Herria Bildu gertu dagoelako. Haratago kolektiboari begiratzen dio denean, usten dut Lasarte Horiako EH Bilduren helburutako bat betetzen ari gara zerrendaburua emakumezkoa aurkezten dugunean, ezta? Nik 6 urtetan ezagutu dudan tarte honetan, bi kongresu egin ditugu, asko arilkatu dugu elkarren lana, asko koordinatu gara, Madrilen egiten dana, Gasteizen egiten dana, Batzar Nagusietan egiten dana, Udaletan egiten dana, Nafarroan egiten dana, koherentzia batean egiten da, gure lan egiteko moduak ere asko aldatu dira, eta uste dut, azitzen ari garela proiektu politiko bezala. Edozein lanketa egin edezun bakoitzero deituta beti agertzen dela jendea lan egiteko prest. Egia da oso zaila dela, gaur egun dazkagun bizitzakin, ordutegikin, lanekin, lehen ezagutzen genuen militantzia eredu hori reproduzitzea. Nik uste militantzia ere eraldatzen ari dela eta pandemiak ere segurazki eragin handia izango da. Eta bakoitzak daukagulena gure inguruan ere pasio hori zabaltzeko eta esateko posible da. Ni sinestuta nago posible dela. Eta posible egingo dugu. Baina posible egingo dugu eta hortaz ere konbentzituta nago danok batera. Eta hori uste oso ondo barrinatu behar dugu. Beharra badagoela herri honetan gauzak beste modu batea egiteko, gauzak aldatzeko, denok dakigu nola daukagun herria, eta lan asko dago aurretik. Eta Lasarte Horiako EH Bildu horri erantzuteko prestotasun guztia daka, eta prestatu da dagoela iruditzen zait. Ilusioa, gogoa, indarra, horiek ere badaude eta oraintxe bertan hortxe gaudela esango nuke.